Azken bolada honetan LGTBI mugimenduak eta Katalin Gorri berak prozesu batean murgildu da eta bide batez handitu egin da bere egitura eta bere mugimendua. Horrekin batera, udalarekin izan dituen elkarrizketak eta interlokuzioak zerbait sortu egin da horrekin, harreman bat ez genuena horrekoan. Eta horrekin gure harremana sendotu egin da eta horregatik gure iritzia eta gure perspektibak eta helburuak bertan ere azaltzeko eta konpartitzeko. Nik ustet planteatu diren erronkak pixkat hausnarketa hori egin da gero da, errestea pixkat aksesibilitate hori ez. Udalak, administrazioak eta gizarteak nola uztartu eta nola sustatu formato erresak eta eraginkorrak justamente hori, parte hartze hori gauzatzeko eta politika horiek edo ideia horiek edo helburu horiek egiteko eta gauzatzeko. Esan behar dut, niretzat oso berria dela hau. LGTBI mugimendua ez du parte hartu olako ekimenetan. Eta niretzako izan da, ezagutzea pixkat nola egiten den, nola egituratzen den udalak edo administrazioak daukan egitura, parte hartze egitura hori. Orduan, nik zer eramaten dudan hemendikan, eramaten dut pixkat ezagutzea nondik nora edo zer dagoen eta zertaz hitz egin behar dugu eta zer aldatu behar den.